gu bizi garen tokiak Euskal Herria du izena. Euskal Herrian 7 probintzia daude: Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa, Zuberoa, Lapurdi eta Behe Nafarroa. Euskal Herrian euskaraz hitz egiten dugu. Bizi garen toki hau oso polita denez, kanpoko jende asko etortzen da Euskal Herriko toki desberdinak ezagutzera. Monumentuak, museoak, janaria, parke naturalak. El País Vasco político. En el País Vasco hay 7 provincias y son Araba, Guipúzcoa, Vizcaya, Navarra, Lapurdi, Baja Navarra y Zuberoa. El País Vasco se divide en 2 estados, el Estado español y el Estado francés. En el Estado español las provincias se llaman Vizcaya, Guipúzcoa, Araba y Navarra. Y en el Estado francés, Zuberoa, Baja Navarra y Lapurdi. Al Estado francés se le llama Iparralde y al Estado español Hegoaldea. El País Vasco se divide en 2 comunidades: Comunidad Autónoma Vasca y Comunidad Foral de Navarra. En la Comunidad Autónoma Vasca hay 3 provincias: Araba, Guipúzcoa y Vizcaya. Y en la Comunidad Foral de Navarra, Navarra. En el País Vasco hay 2 órganos políticos. Uno es el Parlamento Vasco y el otro es el Gobierno Vasco. El Parlamento Vasco escribe las leyes para el País Vasco y el Gobierno Vasco hace que se cumplan las leyes. País Vasco físico. En el País Vasco hay distintos relieves, porque se sitúan en distintos sitios de alturas y muchas montañas de diferentes formas. Las 4 zonas importantes del relieve del País Vasco son el Pirineo Navarro y los Montes Vascos, montes y valles de la costa, la llanura alavesa y la depresión del Ebro. El Pirineo Navarro se sitúa en Navarra. La llanura alavesa se sitúa en Álava, la depresión del Ebro se sitúa en Navarra y los montes y valles de la costa se sitúan en la costa. En el Pirineo Navarro hay muchos montes altos. La llanura alavesa es una zona seca sin montes. En la depresión del Ebro no hay muchos montes. En los montes y valles de la costa hay montes de poca altura. En el Pirineo Navarro, por ejemplo, está el Valle Zaraitzu y está el monte Iruerrege Maia. En los montes vascos, por ejemplo, está Izkorri y el Valle Ría de Urola. Las 3 vertientes en las que desembocan los ríos son la vertiente cantábrica, la vertiente atlántica y la vertiente mediterránea. En la vertiente cantábrica está el río Bidasoa. En la vertiente mediterránea está el río Irati y en la vertiente atlántica está el río Aturri. Los ríos de la vertiente cantábrica son cortos pero llevan mucha agua y en los ríos de la vertiente mediterránea son más largos, pero su caudal de agua suelen tener altibajos. Biztanleria. Euskal Herriko probintzien biztanleria. Euskal Herriak biztanle asko ditu. Probintziak dituzten biztanleria kontuan izanda, alde handia dago probintzien artean. Iparraldeko probintzietan hegoaldekoetan baino askoz biztanle gutxiago bizi dira. Hain zuzen, Zuberoa da biztanle gutxien duen probintzia eta aldiz Bizkaia da gehien duena. Gipuzkoa da bigarren probintzia biztanleen kopurua kontuan izanda baina. Bizkaian baino askoz biztanle gutxiago bizi dira.
Probintziak konparatutako kopuru aldetik antzerakoa dute Gipuzkoa eta Nafarroak, baita Zuberoak eta Behe-Nafarroak ere. Nafarroa Euskal Herriko probintziarik handiena izan arren ez du biztanle gehien. Euskal Herriko biztanleen bilakaera. Euskal Herriko biztanleriak gorazko joera izan du aurreko mende osoan zehar. Dena den, goranzko joera duen lerro horrek igoera bereziki handia izan da garai batzuetan. Nahi zuzen, 50-60ko hamarkadetan hazkunde honen atzean biztanlerien bizi baldintzen hobekuntza, bizi itxaropenen luzatzea, jaiotzen kopurua handitzea eta batez ere Euskal Herriaren garapen industrialaren ondorioz izandako immigrazio prozesua daude. Ondoren, 1981 urte arte goranzko joera mantendu egin bazen ere, urte horretatik aurrera hazkunde hori eten egiten da. Jaiotza kopurua jaitsi egiten dira, immigrazioa eten egiten da. Euskal Herritik kanpo doazen herritarrak datozenak baino gehiago xatera pasatzen dira. Baina 2000 urtetik aurrera, biztanleak berriz ere goranzko tendentzia hartu duela esan dezakegu. Ez 60, 60 eta 70 hamarkadetan bezain indartsu agian. Zerikusi zuzena dute azken urteetako etorkin berriek. Gipuzkoako biztanleriaren bilakaera. Gipuzkoako igoera gehien egon dena 1950 urtetik 1960 urtera izan da. Gipuzkoan biztanle gehien egon den urtea 1991 urtea izan zen, eta gutxien egon zen urtea 1900 urtean izan zen. 1900 urtetik 1991 urtera beti igotzen joan dira. 1991 urtetik 2014 urtera igo eta jaitsi egin dira. Gaur egun, oraindik 1991 urtetik biztanle gutxiago gaude. Bizkaiko biztanleen bilakaera. 1970 urtetik 1981 urtera biztanleria asko igo zen. 2009 eta 2010 urtean biztanleria berdina egon zen. 2012 urtean eta 2015 urtean ere bai. 1991 urtean biztanleria egon zen. 1900 urtean biztanle gutxien egon zen. Bizkaiko biztanleria asko igo da, baina azken urteetan berdinduta egon da. Arabako biztanleen bilakaera. 1970-tik 1975 egin du igoera handiena. Arabako biztanleria ikusten badugu, pixkanaka igotzen da. Grafiko honetan azaltzen diren urteetan aldaketa txikiak egon dira. Nafarroko biztanleen bilakaeraren grafikoaren ondorioa. Grafiko honetan biztanle gutxien egon den urtean 1980 urtean izan da, eta 2012 urtean izan da biztanle gehien egon den zen urtean. Egoera gehien egon diren urteetan izan dira 1996tik eta 2015 eraino. Grafiko honetan puntuak nahiko desberdinak dira. 1970tik 2012 eraino igo egin da, eta 2012tik 2017 eraino gora beraz egon dira. Gu bizi garen probintzia Gipuzkoa da. Gipuzkoan monumentu, museo, pertsonaia, jaia, herri berezia, janaria, parke naturala eta bitxikeri asko daude. Gipuzkoa Euskal Herriko 7 herrialdeetako bat da, haren iparraldeko erdialdean dagoena. Hiriburua Donostia da. Atzerriko bazuloa. Loiolako santutegia. Tolosako Santa Clara komentua.
Arantzazuko santutegia. Arantzazuko santutegia edo basilika Oñatin Gipuzkoan kokatuta dagoen monasterio frantziskotarra da. Izen bereko auzoan. 3 tenpluen ibilbideko elizatako bat da. Bertan Arantzazuko Ama Birjina gurtzen da. 1468 urtean, Rodrigo Batzategi artzainari elorri batean Arantzetan Ama Birjina irudi bat aurkitu zuen. Irailaren 9an topatu zuen. Donostiako akuariuma. Tolosako Gorrotxategi museoa. Alkizako Urmara museoa. Zuloaga museoa. Zuloaga museoa Zumaian dagoen museo bat da. Museoa 20. mendean eraiki zen. Bertan Ignacio Zuloagaren margolanak ikus daitezke. Gipuzkoan pertsonei ezagunak daude, adibidez, Aritz Aduri futbolaria. Eduardo Txillida eskultorea. Jorge Oteiza eskultorea. Lazkao txiki, benetako izenez, Jose Miguel Iztueta Kortajarrena da. Lazkao 1926ko irailaren 15ean jaio zen, eta 1983ko apirilaren 15ean hil zen. Gipuzkoa eta Euskal Herriko osoko bertsolaririk ezagunetakoa izan zen. Lazkao udalerriko Lazkaomendi auzoan Abaline baserrian jaio zen. Eskola 8 urterekin hasi zen. Oso azkar ikasi zuen irakurtzen eta idazten. Bertsolariak lehen aldiz 9 urterekin ikusi zuten. Zepai eta uztapide, hain zuzen. Asko gustatu zitzaien eta horregatik bertsolaria egin zen. Jai batzuk hauek dira: Bergarako jaiak, Irungo alardea, Santa Lucia feria, Donostiako jaiak. Donostiako jaiak aste nagusia deitzen da. Abuztuan ospatzen den jaiak dira. Gasteizeko Andre Maria Zuriaren jaiak amaitu ondoren hasten da. Donostiako aste nagusia amaitu aurretik Bilboko aste nagusia hasten da. Donostiako aste nagusia Jose Aran Eskoriatzarrak sortu zuen 19. mendearen amaieran, loterian lortutako diruarekin. Donostiako jaiak abuztuaren 7. inguruan amaitzen da. Jaiak kainonazo batekin hasten dira. Aste nagusian ospatzen diren ospakizunen artean nabarmenean su artifizialen lehiaketa da. Zaragoza, Valentzia, Italia eta beste toki askotako enpresa piroteknikoak urtero etortzen dira Donostiako aste nagusian su artifizialen lehiaketara parte hartzera. Gipuzkoan herri berezi asko daude, adibidez, Donostia, Tolosa, Zarautz deitzen da. Donostia hiriburutik 15 kilometro mendebaldera dago. Getari herritik oso gertu dago, eta bertaraino itsasertzetik oinez joateko paseo polita dago. Bertako hondartzan surf lehiaketak izaten dira, olatu handiak izaten direlako. janari ezagunenak hauek dira. Porrusalda, Tolosako babarrunak, Zarautz edo Getariako txakolina. Ibarrako gindilak deitzen da, asko pikatzen dute. Lehenengo platerra jaten da, edo bigarren platerra, gindila urte guztietan jaten dira, eta janari denei botatzen diote, adibidez, babei, ensaladei, lenteajai eta plater kombinatuei. Zapore ona du, gatz pizkat botatzen diote, ezaguna da Ibarran. parke naturalak daude, Aiako harria, Aralarko parke naturala. Aizkorriaratz eta Pagoeta. Bizkaia Euskal Herriko bigarren probintzietatik handiena da. Bizkaiko hiriburua Bilbo da. Probintzia oso polita da eta uharte asko ditu. Bizkaiak Euskal Herriko probintzietatik biztanle gehien du. Bizkaiak herri asko ditu eta oso politak.
Adibidez Mundaka, Portugalete, Bermeo, Ondarroa, Lekeitio, Bizkaira jende asko etortzen da kultura bisitatzera. Bizkaian monumentu asko daude, adibidez Gernikako juntetxea. Pupi txakurra. Gelako santutegia. Zubi esegia. San Juan de Gaztelugatxe. San Juan de Gaztelugatxe Bizkaiako kostaleko uharte txiki bat da. Bermeoko ipar-mendebaldean dago, Arketxe uhartearen ondoan. Kondairak dio 10. mendean tenplarioek sortu zutela. San Juan de Gaztelugatxe ezaguna egin zen paisaia oso polita delako, eta 251 eskailera dituelako, bertara heltzeko. Gaur egun oso ezaguna da Juego de Tronos eko kapitulo batzuk grabatu zutelako. Bizkaian museo asko daude, adibidez Santurtzi itsas museoa. Arte Ederretako museoa. Guggenheim museoa. Guggenheim Bilbao museoa arte moderno eta garaikideko museoa da, Bilbon, Bizkaia kokatuta. Frank Gehry, arkitekto estatubatuarrak Ibaizabal ibaiaren parean eraiki zuen, Salbeko zubiaren ondoan. Salomon R. Guggenheim Fundazioak kudeatzen du museoa, eta munduan beste 5 museo dauka. Juan Ignacio Bidarte da zuzendaria. Jai asko daude, adibidez Bilboko jaia. Bizkaiako abesbatzen astea. Iruñeko Txomaioak jaia. Muko Santiago Apostol jaiak. Balmasedako erdiaroko merkatua. Balmasedako erdiaroko merkatua 1989 urtean sortu zen. Jendeak lehengo arropekin janzten da. Banderak ere eramaten dituzte. Jendeak kaletatik desfilatzen joaten da. Batzuk sugeekin joaten dira. Erdiaroko azokari bukaera emateko, gauean suarekin erlazionatutako hainbat ikuskizun egiten dira. Bizkaian herri oso politak daude. Bermeo. Keitio. Daka. Bilbo. Bilbo Bizkaiako hiriburua da eta Euskal Herriko biztanle gehien bizi den hiriburua. Bilbo eraikin askoko hiri handi bat da. Zubi esegi bat du eta 6 museo daude. Bizkaiko pertsonai famatuak. Ignacio Ellacuría. Amel Errasti idazlea. Txomin Agirre idazlea. Dolores Ibarruri politikaria. Dolores Ibarruri abenduaren 9 jaio zen, 1895 urtean. Politika eta bere partido politikoan PCE lana egiten zuen. Filipiнаsen eta Kuban lan egin zuen. Bizkaian jaio zen eta Madrilen hil zen 1989ko azaroaren 12an. 93 urte zituela. Dolores irakaslea izateko ikasten hasi zen, baina bere aita eta bere ama ez zioten laga, eta etxean josten ikasi zuen eta asko irakurtzen zuen. Bizkaiko janari ezagunenak. Bakalaua pilpilera. Gurroa. Sardinak. Parke naturala. Gorbeiako parke naturala. Urkiolako parke naturala. Ibai. Araba provintzia lantzen ari gara.
Oso monumentu, museo, herri berezi, pertsonai eta parke natural ezagunak daude. Arabako hiriburua Gasteiz da. Gasteizen Euskal Herriko lehendakaria bizi da. Araba Euskal Herriko hirugarren probintzia populatuena da. Araba Euskal Herriko mendebaldean kokatuta dago. Araban monumentu asko daude, adibidez, Santa Maria Katedrala. Estibaliz Santutegi. Ajurianea jauregia Gasteizen dago. Ajurianea jauregia 1920an eraiki zen. 1920tik 1980ra Ajuria familia bizi zen. 1980tik aurrera lehendakaria bizi da. Serafin Ajuriaren eskariz eraikia izan zen. Ajurianea jauregia 2 pisu ditu eta kanpotik lorategia du. Arabako museoak, Arma Museoa. Ederen Museoa. Arabako Natur Zientzia Museoa. Arabako Natur Zientzia Museoa Arabako Gasteiz herriburuko Alde Zaharrean kokatzen den museo bat da. Hain zuzen ere, Jesusen Anibarren fundatzailea kalea 24 zenbakian dago. Geologia, botanika eta zoologiako bilduma garrantzitsuak ditu. Arabako pertsonai ezagun batzuk, Juanito Jarzabal mendizalea. Bele Jaio, idazlea. Toti Martínez de Lezea. Toti Martínez de Lezea 1959an jaio zen, Gasteizen. Totik batxilergo ikasketak egin zituen, Gipuzkoan. Urtebete egon zen euskera ikasten. Inglesa eta alemana ere ikasi zuen. Orain idazlea da, noren liburu asko egiten ditu, handientzat eta txikientzat. Oso politak dira. Arabako jaiak, Andre Mari Zuria. Blusa eguneko jaiak. Entziko jaiak. Parizuko erromeria. 19. mendetik Onairaldeko Andre Mariaren ondorengo lehen astelean irailak 8 zelebratzen da. Vitoria Gasteizeko hegoaldean dauden Olarrizoko zelaietan Olarrizoko muine gaineko gurutzeera igotzeko goiz horretan bertan udalerria mugatzen duten mugarrien urteko ibilbidea egiten da. Arabako janari tipikoak, ardoa. Erretxikoak. Arabako patatak oso famatuak dira orduetan asko goten direlako eta patatak asko jaten direlako Araban. Arabako herri berezi batzuk, Amurrio. Laudio herria Araban dago, Gasteizetik gertu. Laudio herrian 18.300 biztanle bizi dira. Laudio Arabako bigarren herririk populatuena da. Bere benetako izena Laudio ibar noblea da. 10. mende hasieran Bizkaiako lurretan zegoen. 19. mende arte Laudio herri euskalduna nagusiki mantendu zen. Txirrindularitzako lasterketa garrantzitsua antolatzen da urtero. Arabako parke naturalak, Gorbeiako parke naturala. Izki parke naturala. Vallerejo parke naturala. Urkiola parke naturala. Urkiola parke naturala Bizkaia eta Araban zatituta dago. Zatirik handiena Bizkaian dago eta Araban txikiena. Bodega primizia etxea. Araban bodega asko daude. Horietariko bat bodega primizia etxea da. Nafarroa. Nafarroko monumentoak. Iruñako katedrala. Olite gaztelua.
Xabier Gaztelua. Nafarroko jauregia. Nafarroko jauregia Nafarroko Iruñean hiriburuan dago. 19. mendeko jauregi bat da. San Ignazio etorbidearen hasieran dago. Antzinako Nafarroako artxiburuaren ondoan dago. Nafarroko Foru aldean lehenbiziko egoitza izan zen. Aldiz gaur egun Nafarroko gobernuaren egoitza da. Nafarroako museoak. Karlismoaren museoa. Nafarroko museoa. Zerako museoa. Sorginen museoa. Zugarramurdiko Sorginen museoa Nafarroko Zugarramurdi herrian kokatuta dago. Museoa Hinduburua etxea eraikinean dago, Betiko kalean dago. Museoa 2007ko uztailaren inauguratu zen. Museoa nola bizi ziren lehenengo pertsonak erakusten du. Sorgine zeukaten gauza museoan daude. Baita ere erakusten dute Sorginen bizitza nolakoa zen. Bertan mitologiaren arabera, ekainaren 24an Sorginen festak egiten ziren, akelarreak deitzen zirenak. Nafarroako pertsonai ospetsuak Inigo Arista, erregea. Eneko Aritza erregea. Pablo Sarasate musikaria. Miguel Indurain txirrindularia. Miguel Indurain Larraia Bilaban jaio zen, Nafarroa. 1964 urteko uztailaren 16an jaio zen. Profesionala izan zen 1984tik 1986 urteraino. Frantziako tourra 5 aldiz irabazi zuen, 1981tik 1985raino. Horretaz aparte, Italiako Giroa 2 aldiz irabazi zuen, 1982tik 1983raino. Baita ere, erlojuaren kontra munduko txapelduna izan zen 1985ean. 1986 urtean, Atlantako Olinpiar Jokoetan urrezko domina lortu zuen. 12 urte profesionala izaten, 90 lasterketak baino gehiago irabazi zituen. Miguel Indurain garai guztietako Espainiako txirrindularirik onena da, baita ere munduko txirrindulari onenetako bat da. Nafarroko jai batzuk, Lezakako jaiak. Oliteko Erdi Aroko jaiak. San Ferminak. San Fermin jaiak oso famatuak dira. Uztailaren 6an 12etan hasten dira. Jaiak hasten direnean txupinazoa botatzen dute, udaletxe balkoitik. Entzierroa festen ekialdi ezagunena da. Entzierroa goizeko 8etan hasten da. Entzierroko korrikalariek ibilbidea oso luzea dute. Guztira 825 metro. Ibilbidea Santo Domingoko aldapa, udaletxe plaza, Merkaderes kalea, Estafeta kalea, Telefonikako tartea eta Zezen plaza. Fermin santua oso ezaguna da Iruñan. Zeren, 31 urte zituela burua moztu zioten. Horrez gain, zapi gorria eramaten dira San Ferminetan. Odola bazen bezala. Eta orain Iruñako patroia da. Jende asko etortzen da kanpotik. Jaiak uztailaren 14an 12etan bukatzen dira. Jaiak
Bukatzen direnean pobre de mi edo euskeraz gaixo ni abestuz. Bukatzen dira. Nafarroako janari batzuk, patata txorizoarekin. Esparragoak edo euskeraz gain zuria Nafarroan oso tradizionalak dira, bertan jaiotzen direlako. Edozein plateretan edo garaian jan ahal dira. Tudela herrian asko jaten dira esparragoak edo zain zuriak. Nafarroako herri berezi batzuk, Ujue. Zugarramurdi. Txagabia. Nafarroko parke naturalak, Pirineoak. Dabiba. Zugarramurdiko kobazuloa. Ipar Euskal Herria. Ipar Euskal Herriko monumentu batzuk, Baionako katedrala. Marrak jauregia, lehen eta orain. San Martin Eliza, Ahetze. Marietxe Dolmena. Marietxe Dolmena Behe Nafarroko mendiberrian dago. Marietxe 2005 kristaurrekoa da. Mairiak animali mitologiak ziren. Emakumezko forma zeukaten, eta indar izugarria horregatik eramaten zuten dolmeneko harriandi hoiek, buru gainean. Horrela kontatzen du kondaria, eta Marietxe esan nahi du Mairien etxea. Baserri baten lur pribatu batean dago. Marietxe Dolmena dago. Iparraldeko museo batzuk. Biarritz Itsas Museoa. Leon Bonat Museoa. Leon Bonat du izena. 1813an bertan jaiotako Leon Josep Florentin Bonat margolaria den izena du, eta ere bai bere pinturako kuadroak. Nahi ospetsu batzuk. Amets Arzallus bertsolaria. Mitxel Labegerie, poeta eta politikoa. Sustraiko Lina bertsolaria. Sebastián González, Donibane Loitzunen jaio zen, 1977ko irailaren 12an. Txikitatek pilotan jolasten zuen, eta 1988an pilotalari hasi zen. Gero hobeto jolastu zuen, eta gero txapelketa asko irabazi zuen, eta gaur egun oraindik ez da erretiratu. Iparraldeko jai batzuk, inauteak. Pastoralak bere garaian elizan egiten ziren. 18. mendean hasi ziren egiten. Pastoralak abesten den antzerki bat da. Normalean pertsona famatuen antzerki bat da. Erregeak, santuak, idazleak, aste santuan ospatzen dira, Zuberoan. Urte bakoitzean herri ezberdinetan egiten dira pastoralak. Bertako janari ospetsuenak. Euskal pastela. Fua Ipar Euskal Herriko janari tipiko bat da. Normalean fua Gabonetan jaten da, ogi xerrekin. Bi modu daude fua jateko. Bat, naturala dena eta ataren sabeletik gibela ateratzen da, eta ez zaio produktu kimikorik botatzen da, erosi eta sartaian egin. Edo bigarren modua, ataren sabeletik atera eta lantegi batzutara eruaten da, produktu kimikoak botatzeko. Kontserbanteak, likido kimikoak ez egoteko oso gogorra eta beste batzuk. Bigarren modua, jateko fua da, erosi eta Gabonetan jarri ogi xerrekin. Fua izena frantziatik dator. Frantsesez foie gras ahoskatzen da. Fua janaria. Herri berezi batzuk, Santa Engrazi. Donibane Loitzune Lapurdiko mendebaldeko udalerri bat da. Bizkaiko Golkoko itsasertzean eta Donibane Loitzuneko badian kokatua. Donibane Loitzuneko kantonamenduan. Baionatik 23 kilometrotara dago. Probintziako mendebaldean udatiarren egonleku ezaguna da.
Zalantzarik gabe Lapurdiko kostaldean identitate euskalduna hobekien gorde duen herria da. 2013 urtean 12.977 biztanle zituen. Txingudiko badia. Irati basoa. Irati basoa Zuberan dagoen baso bat da. Dago probintzia askotan, Nafarroan, Behe Nafarroan, Pirineoetan, Orbaitzen eta Eson. Baina Zuberako handiena da. Zabalera 17.195 eta originala da. Gainera Euskal Herriko basorik handiena da eta Europako basorik zabalena. Bertan espezia eta zuhaitz asko daude. Gainera ahal da eskiatu neguan. Now we are going to tell you about ecosystem. An ecosystem is a group of living and non-living things that interact with each other to survive. All over the world there are different ecosystems. See, natural and artificial, aquatic and terrestrial types. In the vast country, the main natural ecosystems are the forest, shorelines, semi-desert, and more. In this documentary, we will talk about the forest. The forest is an area of land made up of trees. The climate in the forest is warm in the summers and cold in the winters. It rains quite a lot. The plants in the forest grow in 3 layers. Some of them are chestnuts, oaks, pine trees, walnuts, hollies, white flowers, mushrooms, and fungus. In the forest live a lot of animals such as foxes, rabbits, deer, hedgehogs, bears, wolves. You can be my guiding light, keep me company in the night. That's all I need, all I want is for you to stay a little longer.